Kaixo, Garazinez eta gaurko bideoa euskeraz egingo dut. Asko eskatu didazue euskeraz egiteko. Euskarari buruz hitz egingo dugu, zatikan korrika euskarari buruzko gauza bat delako. Elorrioko kedaran egondu ginen, larun batean. Elorriora, bai, jende asko joan zen eta ilusio egin zidan, opariak eman zizkidatelako eta ez nuen espero ez opariak eta ez harrera hori. Gaur esango dizuet, noiz izango den hurrengo kedada. Hurrengo kedada Zarautzen izango da. Apirilak 29, arratsaldeko 5:00, Lege Zarren enparantzan. Orain korrikarekin segituko dugu. Korrika euskararekin lotuta dago. Euskal Herritik barrena lasterka egiten dute eta manifestazio bat izango balitz bezala da. AEKak, euskaltegiak antolatzen du korrika. 2 urtetik behin egiten da. 2 aste irauten du korrikak lurralde guztietatik pasatzeko. Ateratzen denetik iristen diren arte, iten dituzte 2300 kilometro, baina urtero egiten da aldatu rutina edo. Eta ez dira inoiz gelditzen, hau da, goiza, eguerdia, arratsaldean, gauez, ateratzen dira korrika, nahiz eta eguerdi txarra egin. Eta hori da korrika. Niri korrika ez gustatzen, zehandikan asko nekatzen du eta dakigun bezala askoi ez gustatzen nekatzea. Nahiz eta enfermerak uzten didan egitea korrika, nik ez korrika egin nahi horregatikan. Eta ni ikastolan nengoenean, 2 urtetik behin, ateratzen ginen korrika. Ikastolatik ateratzen ginen eta joaten ginen oinez. Joan behar genuen tokira, ni gogoratzen naiz, ez dakit zenbagarren mailan, joan ginen hemen Agustinetaraino, goiko Agustinetaraino. Askok ez dakizuten nun dagoen, errenteriko azteaztenak bai. Eta handikan, bera, korrika jetxi ginen. Eta gero, DBH neonean, korrika atera ginen, ikastolatikan, bera. Lehenengo ikon behar genuen aldapatxo bat, eta gero jetxi behar genuen aldapa bat, eta gero jetxi behar genuen beste aldapa bat, herriko enparantzara iritsi arte korrika. Eta orain dator zumba korrikero. No. Salma, Ane el coro, Ixone, Luken Barato, Illatu, Alai, Uri, Aner, Julen, Iñaki Arrillaga,
Browen Behar, Iban Balde, Naya Rincón, Aupa Herrikide, Uxue Garro, Nagore Undapilleta eta Marker Rueda. Bat DM3ko ikasleak, Ubuf Gwen Oniten y Gwe Urbe Burwen Osas. Xavier Minzacisoro y Manol Nazabal. Montserrat and Company, Falla La Chenia, Natapuz y Atolapatife, Yonander Gómez, Dani, Ainhoa Love, Lentejas Comer, Amaya Muru, Hitler, Íñigo Fernández, eta Elia Arruti, Magi Azkue, Leire Arteaga eta Jon Iñarra, Unai Espi, Imanol Erasun eta Olatz Flores, Pau, Andrea, Nora eta Maia Ia, klase de Irugarren B de Telleri, Josua Izpuru, Jon Larrañaga, Maialen Goñi, Jose Mari, Joanes, Lier, Alex, Asier, Jorit eta Carlos. Unkok, Palol, Jadamarina, Kesi, Sueño Tronco, Cara Anchoa, Gallo, Pato, Piper, Garbanzo, Danone, Daniel, Niga, Kono, Hipo eta Kayu, Ion, Arakama, eta Eider eta Irati. Gogoratuko dizuet Zarautzeko kedada. Zarautzeko kedada izango da apirilak 29 arratsaldeko 5:00 lege zarren enparatzan. Bueno, gaurkoz hau izan du da, badakizute gustatu banin bazaizue, eman me gusta edo atsegin du, jarri izazute hemen behian komentarioak ze gai nahi duzuten hitz egiteaz, zeinei nahi duzuen saludatzea, suskribitu zaitezte hemen behian, igo zaitezte nire sare sozialetara, hurrengo astean beste bideo batekin etorriko naiz, izango da astelehenean. Orain utziko zaituztet Elorrioko argazkiekin, eta hurrengo astean ikusiko gara. Hurrengo astera arte, agur! Txantxibirin ibiltzen dira Elorrioko kaletan, 14 trompeta joten zazpi astoren gainean. Txantxibirin ibiltzen dira Elorrioko kaletan, 14 trompeta joten zazpi astoren gainean. Astuak ziren txiki-txikiak, atxoak berriz kristonak, zelan demontre konpontzen ziren zazpi astoren gainean. Astuak ziren txiki-txikiak,